Momentu honetan bukatzen da 2014ko lana bilatzea lana da 5. edizioaren programa, oso balorazio positiboa egiten dugu. Orain arte lana bilatzea lana da proiektua, beti, bere helburue izan da bestien konture lana bilatzen dagozan pertsonari gaztiei konkretuki laguntzi, ezta? Eta hau lortu dugu, coaching prozesuen bitartez. Igezko 2013 urtera arte hori da lantzen izan dugune, apurbet urtien ebaluaketa eginez pentsatu gendun bebai, interesgarri izango litzatekeela 2014 urteari begire, ekintzailetzaren inguruen nolabaiteko ekintzak edo jardunaldizek bideratzi. Eta kontestu horretan, ekintzailetza aste hau zein ideian lehiaketak proposatu genituen. Ekintzailetasunaren astearen hasiera da. Ekintzailetza aste honi hasiera emateko pentsatu gendun eta jentie animatzea aldera pentsatu gendun interesgarri izango litzatekeela eskualde mailan ditugun ekintzaileek aurkeztie. Alde batetik eredu gisa direlako, eta danok nolabait identifikatuta sentitzen gara, kontestu bat konpartitzen duguleko, eta beste alde batetik interesgarri izan da, ikusten dugulako gure eskualdin beba dauzela aukerak gauzak eitzeko, ez? 7 parte hartzaile izan ziren jardunaldi horretan, bakoitzak bere enpresak aurkeztu zituen, bere ideiak oso arlo ezberdinetakoe. Gure helburu izan zen, espektro zabaldu, eredu ezberdinak zabaldu, gure ustez ekintzailetza ez da ekintzaile izateko ez da eredu bakar bat jarraitu behar, ez da? Ikasketa izan da hori, ez da? Ereduek oso pertsonalak direla, eta horrek pertsonakin zerikusi asko daukala. Ekintzailetza aste hau Glow Junior Kooperatibaren eskutik martxan jarri dugu. Astelen eta martitzenien egon ginen Gerniken, eta oingo barikuen gaur egon gara hemen Bermeoko kultura eta gizartetzien. Duguna proba da, ez da, gure moduen beste pertsona batzuk proiektu edekiez, ideiak dekiez, da eureri laguntzen, zelan aldabezen, horretatik ideatatik, zelan aldaben eroan negozizora. Da, egon gara proba teknikak erakusten kanbaz modela, gero bezeroan gane zelan urbildu bizaren, da proba bezeroan aurrien zelan presentau zure proiektu, ez da horre teknikak erakusten, inguruko gaztieri. Honek eskaini da bena da, parte hartu da ben gaztei izan da, nolabaiteko aholkularitza individualizatu bat, bebai, ez da? Eta nik uste dut, aste honetatik etekin bat lortuko dugule. Ekintzailetza aste honi bukaera emateko azkenengo egunerako itxi dugu, martxan jarri gendun ideia lehiaketaren sarizen banaketa, eta 24 ideia aurkeztu dire, beraz, horrek esan gura dau, gitxienez minimo, ez dakigu zer egongo da, baina minimo 24 ekintzaile egon aldirela, beraz, hori guretzako oso positiboa da, naiz eta batzuk sarize lortu eta beste batzuk ez, baina aukerak beti dauz ideiak martxan jartzeko eta gu hor gauz bebai horretarako. Austuraldeko lehenengoko enpresa ideien lehiaketien gaur ekingo dioguna basagi banaketaren. Oinarriz eskualdeko baserritar desberdinikaz eta lan egin eta diagnostiko bat egin bertoko nekazaritzana. Ikusteko ia bideragarri badan, bertoko produktuek, berton konsumidutie, bermatu ze produktuen kalidadie eta bertokuena dela ezagutu zer gauzen jaten, azken fine. Basetako horrekaz 1.000 eurukaz, gutxago emon beste irudibet enpresiri. Komunikazio aldetik, ikusten du dagoela apurbete limiteta, eta gutxago emon beste orientazio bat. Lehenengo enpresa ideien lehiaketaren 2.000 euroko bigarren sariaren irabazlea da dalata.net.
proiektuen txiki-txiki arraina zokan presentadun. Eta ordutik, hori, txiki-txiki beran bideitzen jun da, da ikusi dunean ideia lehiaketa hau dagoela, esan, bueno, gure ideie bentzet ona dela pentsatzen du, ez dakigu beste batzu baino hobie badan, bai presenta ingu eta ia zer pasatzen duen, eta, bueno, postuten gara, bigarren sarit ez da makala. Jo, nik uste hau premizu dela, kriston sakakadie, oin ja, benetan errealidade birtuteko hau negozizue, da, oin ja, ez daku atxera bueltarik. No? Bai, oin serizue da, ideie baino gehiago ja proiektu serize bata eta... Lehenengo sariaren irabazlea da, ekintzaileretzako bidaiak. Horren izan da lehenengo premisa ekintzailetza bidaiak izan da, momentu baten ezin aben zineztu. Eta, bueno, oso poziba, ze uste dute honegaz, aukeri edekotela hau dirue inbertiduteko proiektuen, orduen ekonomia sozial inguruen, jentie ona ekarri eta bai amengo jentie kanporatara. Txalo bat, eskerrik asko.